Eta gero nora, Durangora edo Matxinera? Matxinera. Claro, zuen Matxinenien problemarik ezinok ez dutzuen ez esango. Problemik egin makina josteko, makinak Asturiasera nioen dira. Eta gero josteko makina pie. Da zeuena orduko dirurik. Da, arreglu zan ema baten bati eskatu ero, kamzioen diru zarra ero, zehoz ere ekarri alzan makinak eta gero josten. Eta Aike, nun geratu zen? Aite geratu zan leheko bobet, eta gero torn zan San Pie de Pie de Por. Ez dakit ondo zan da begon. Garazin, bai. Da, hor fabrika baten bierre jaban, da, ez dakit. Ja, geuzi pizkazeren atzen hasi zanien. Baina ingo eban denporal bitxo bat orduan nan, ezta? Bai, urte... Hiru urte. Hiru urte. Errez esaten da, Hiru urte. Gerra mantxutera. Nera maitxu. Bai. Errez esaten da, 3 urte. Eta ama bitartien... Amak eta hemen fue bai. Josten, Claro, nik eta gure zure- josten. Negotzak ikiziote deindizela baina. Era bajansi zantifuzera da. Eta orduen da zu, etorri zinen ninen Durangora, Berrionera zapata ginen. Zapata josten. Eta ama tifusegaz jauzi zanien, berri do joan zinen... Etxera. Etzera. Jostera. Jostera. Eta miren epe, zure aiztape biarra ingoaban, ezta? Ara, pantaloneria. Leheneko berrienian ni baina denpora gehiago zana. Gero. Urte batekin gauzan. Aite ban etxeko handria. Bai, ama gaixorik egoterakuen, irutxik zen karrera, mirenak hartzean.